Urola Kosta Udal Elkarteak euskararen sustapenean urrats berri bat eman du. Gaurkoan, eskualdeko hauteskolek eskainiko duten gidabaimena euskaraz ateratzeko aukera kaleratu dute. Naiz eta hainbat lan egin, seguru asko, lanerako tresnak falta zituzten hauteskolek. Hau da, naiz eta hiztegi bat horri izan, naiz eta trafikoko araudia eta bar, zirkulazioko hiztegia adibidez hor dago, naiz eta horra hainbat gauza eginak izan, eguneroko tresnak falta zituzten. Eta hemen gauden gehienok gidabaimena izango dut, eta gogatuko zeate, autoeskolara junda tresna zer izatezan, eskuliburua eta testak, ez? Batez ere atal teorikoa ateratzeko. Jakina, autoeskolek horrelako tresnari gabe ezin diote heldu gidabaimena euskeraz ateratzeko lan horri, ez? Ezin diote herritarrari erantzun lan hortan. Badira urte batzuk, gidabaimena B bat gidabaimenaren atal teorikoa euskeraz ateratzeko aukera eskaini dula trafikoko zuzendaritzak. Baina aukera hori hor egondare esan bezala tresna horiek gabe oso zaila da. Ezinezkoa ez esateagatik autoeskolek horrelako apustu bati heltzia, ezta? Esan bezala, duela 3 bat hilabete, Debagoienako mankomunidadiak Valentziko enpresa batekin, AEOL enpresarekin, elkarlanari ekin zion, eta hasi izan prestatzen eskuliburua eta testak egiteko programa informatiko bat. Eta horrekin, bi tresna horiekin, hau da, testak egiteko aukerarekin eta eskuliburuarekin, aukera erreala sortu da gidabaimena euskaraz atera ahal izateko. Jakina horrekin bakarrik ez da aski eta seguru asko lan gehiago egin beharko dira eta trafikoko zuzendaritzarekin azterketa praktikoak egiteko ere ahalegin bat eskatu beharko zaie eta bar. Baina lehendabiziko urratsa behintzat esan genezake egina dagoela. Urola Kostako Udal Elkarteak autoeskolen esku jarriko ditu eskuliburuaren 500 ale, autoeskolen artean banatuko ditugu, eta horrekin batera sustapen kanpaina bat egingo dugu, ekimen hau ezagutzera emateko, ezta? Datorren astean hasiko gara, 18-19 urte inguruko gazteei, gutunak bidaltzen eta txartel bat bidaltzen, aukera honen berri emateko. Hain zuzen ere, adin hortako gazteak direlako, urtean zehar gidabaimena ateratzen duten pertsonen multzoan, gehiengoa, ezta? Horrekin batera, kartelak ere banatuko ditugu, eta prentsan, zuen bidez, komunikabideon bidez ere, honen berri emango dugu, ezta? Bueno, guk ikuste genuen, da batzutan galdetzen zuen jendeak, euskeraz iteko aukera hori baltzeon edo ez, baina baina arte eskuliburua etzeon, test batzuk eta atera zituen, baina ez zitzaigun oso material egokia iruditu, eta azkenean erten da. Guni normala iruditzen zaigu, Euskal Herrian egon da, euskeraz ateratzeko aukera hori egotia, eta gainare, nik ez da beste batzu, baina gure kasuan behintzat, gidabaimena ateratzea etortzen den gehiengoa euskalduna da, edo euskeraz daki, eta naiz eta baina tesak eta material guztia erdera zehon, guk ere azalpenak emateko garaian, gu normalian euskeraz hitz egiten diegu gure ikaslei, bai teorikan eta baita praktikan, da pentsatzen dut Jolmaz da Solozabali berdinak eztako zitzaiela, naiz da materiala erdera zehon, azalpen guztiak euskeraz. Eta, azkenian material hau ezten da, gaina gaur egun gaztedanak euskeraz ikasten du, euskeraz ohituta daude, lagunak ezten euskeraz, eta iruditzen zaigu erraxo ingo dutela euskeraz, hitz teknikoak eta erango, baina hori erderaz ere gertatzen da, hiztegira ohitzia izango da. Guk ere ohitu berko dugu, espentza, baina hori da. Eta, gure aldetik, aber jendea animatzen dan, eta pentsatzen dut gauza berria izanik, jendea hasieran pixkat igual, beldurra izan dezaketen edo ez, baina, baina itzakik ez du, eukiko lehen beti esatezen, ez deraz ez detu lertu, baina euskeraz, abezemos moldatzeian gu, eta hori, guke nahi dugu abondo espetzia, eta bez posible dan aukera hori otia behintza, geho behiek ikusiko euskeraz erdera zen nahi duten egin, baina behintza logikoa da euskeraz iteko aukera otia, eta jendea animatzen deun euskeraz eitea.